Euskararen arnasguneetako batean gaude, non eta Nafarroan. Ongi etorri Arantzara. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Bertako barnetegiak 20 urte daramatza jende euskalduntzen herritarren laguntzarekin. Nola bizi izan dituzte arantzarrek 20 urte hauek? Bueno, oso gazteago ginen, noski. 20 urte gazteago, pensatzen dut, claro. Eta orduan gu egoten ginen, zain gustora uda heltzen zen, eta barnetegiko jendia etortzeko gogokin, irrikitan, beraiek ezagutzeko. Jo, pues, espero noten ginen, neska guztiak, ze mutilak etortzen ziren, hor, zein heldu diren, eta mutilak gauz bera. Kriston parranda girua, torri zen Arantzara. Kriston parranda gehien ikungo. 20 urte denetarako eman dute, batzuek familia eta guzti osatu dute barnetegiari esker. Lortu nuena nik, pues, aspaldeko urteetan lortutzen ez nuena, nire guain emaztea dena. Eta bueno, badauzko gaina 3 ume, eta guain dela 11 urte zautu nun. Bueno, nik ere han ezagutu nun egoaingo bikotea. Nire neska hemen ezagutu nunik, barnetegian bai. Baina amodio kontuak aparte utzitak eta parranda egiteaz gain, Arantzan euskara ikasi dute milaka lagunek 20 urte hauetan. Hasieratik herritarren parte hartze handiarekin. Tailerrak eta antolatzen zituzten, eta guan txeberaiekin egoten ginen. Ondartzara, o mendira, moldatzen ginen aitzongi, eta herriko jendiare gehiago muitzen zen, Nik ezagit guain nik ez dut ikusten, baina orduan denak esaten zen ongi etorria eta despeida, afaria. Jende desente etorri da, kalkulatuz urtin 120 lagun etortzen direla barnetegitara, pentsa 20 urtez, 2000 bat edo batetzen dira. Aldaketa ugari izan dira Arantzan, Zuzaine taberna izan zen lehenengo ikasle eta herriko gazteen topalekua, eta gero, esate baterako, Primi eta Pablo Enea tabernen berrikuntzak etorri ziren. Lehenbizko barnetegik han egin zuten besta, bai. Eta, oroitzen naiz, zaten ziela, astelena izan o larun bata izan, etzen ni uste dut 5, 6 hola etortzen ziren loitera. Eta 8 altxatzen ziren berriz joateko. Eta lehenbiziko urtia, gaina oroitzen naiz, barnetegi izan zen hilabetekoa. Hilauteat pasatzuten, eta joan ziren hemendik nigarrez, Kriston bizi jarrilari. Bai, izugarria bai. Eta ekonomikoki bai izango du bere eragina, ez? Tabernetan, dauden dendetan. Bai, bertzela egilarran, igual udan ibiltzen da kanpoko jendie, baina ez da ere hain bertze. Eta ibiltzen dire poteun, bueltaka, bai, nabaitzen da beti, bai. Kroketa jaten dute egurdin, eta goizien hartzen dute kafia, eta ameketako kroketa, eta edan ere bai. Bai, eta gainera gero barneitegi eta gero gehienak tortzen dire berriz. Do bestatan, do urtin zehar, bada jende gero ere gelditu dena, erran nahi dizut, bai, izugarrizko eragina du. Barnetegiak ekarri duela kriston bizitasuna herriari ere bai. Eta izen bat, eta ona gainera izen ona, positibo, balorapen positiboa. Arantza herri guztiz euskalduna da, eta horren bila etortzen dira euskara ikastera hurbiltzen direnak. Zuek nundik eta zertara etorri zarete ona? Nik Durangokoa naiz, eta hemen etorriko naiz, euskara izegitea. Zer egiten du tuterako batek Arantzan barnetegia? Ez dakit, duela 4 urte hasi nintzen euskeraz ikasten, sartu nintzen mundu hause eta jarraitzen dut ikasten, eta egun batean espero dut lortuko dudala. Bai, ahozko berenak egiten ditugu. Ordu hauetan ahozkoak dira grabatzeko eta gero puntuatzeko momentu hauetan. Euskal Herriko herrialde ezberdinetako lagunak joaten dira Arantzako barnetegira. Guk Nafarroako herriberako lagun batzuk topatu ditugu, nola ez, taberna batean. Oso ongi, oso gustora gaude. Bai, estatuetara etortzen gara eta
batez ere tabernariekin hitz egiten dugu. Kamararik gabe askoz gehiago hitz egiten dute. Hilda nago, bai. Ni batez ere etorri naiz euskara ikastera. Bai. Nire oporrak dira, nire laugarren barnetegia da, beti pasatu zugarri ongi, barre pila egiten dugu, eta ez dakit, funtzionamendua, ez dakit, hasieratik elkar ezagutzeko jolasa, gero esnatzeko jolasa, konzetan, tailerrak, ez dakit, jarduera asko dago, eta ongi pasatzeko. Barnetegietan aditu bat, bere laugarren barnetegia da. Haikako veteranoa. Arantza Rock musika jaialdia ere duela 20 urte jaio zen, eta aurten abuztuaren 22an ospatuko da lehenengo kontzertuaren kartel berdinarekin. Zutagar, EH Sukarra eta Baldin Bada. Horren berri eman digu Xabi, bere antolatzailetako bat izan zena. Arantzarrok sortu zuen Arantzako gazteek sortu genuen, garai hartan dela 20 urte, izan genuen aukera bat, Zutagar, EH Sukarra, hemen arituak ziren baserri batean ensaiatzen, diska prestatzeko, eta horren arira, harreman handi egin genuen eurekin, nahi ere Baldin Badan aritzen zen, eta ariko da, aurten ere. Eta, sortu zen aukera bat, kontzertu bat egiteko hemen aterpean, eta, gu proposatu genuen kontzertu hau kanpora ateratzea, hemen aterpean atari egitea, eta gazteak ere implikatu ginen, eta gero gaztei esker, eta hemengo herriko gazte asambladi esker lortu da 20 urtez Arantzarrok egiteaz. Euskararen arnasgune honetan euskaraz bizitzen da, eta herritarrek kosta ala kosta horrela jarraitu nahi dute. Herri euskalduna, nahi duzu euskaraz ikasi, unara etorri. Agian batzutan ez gara konstiente, hemendik kanpo ez dela guk hemen bizitzen dugun bezala euskara. Gu euskararekin jaio gara, euskararekin bizi gara eta euskaraz hiltzen gara eta dena harremantzen gara euskaraz. Eta hori ematen dio ikaslia, ikusten dugula euskeraz egun osoan bizileikela, egun osoan edozein gaietan, edozein alorretan, edozein momentutan, badela bizitzeko modu bat, egin batian, Altxor bat da, egia erran, nire ustez ere bai, beraientzako eta guretzako ere bai, mantendu behar dena. Eta nik guztu bizina izamen, ez ditz kaldatuko. Pena handiz, eta Arantza bihotzean daukagula, bertatik alde egiteko ordua iritsi zaigu. 20 urte hauetan 100 pertsona euskaldundu dira herri hontan. Euskal Herria arnasgune handi bat bilakatzeko. Horrela jarrai dezan. Hementxe gaukazue jendea gorantza, barnetegikoekin salto eta dantza. Ibiltzen gara hortxe bilintzi balantza, jode, haupa guta, haupa baita arantza. Bizia ikarria. Barnetegikoekin. Honi gutxi egia esan, batzuk bai. Eta gainera bikote batzu sortu dire, barnetegian ondorioz, bai. Bizkaitzarra asko omen daude Arantzan esan diguten. Bizkaitzarra asko? Bai, bat bintzat bai, gotzon. Etorri zen barnetegira, nire uste dut lehenbizko urtitako neska batzela, eta pasatu zuen hemen uda, abuztua uztaila ezagitzertzen, eta horrengo urtean arautu nintzen berakin herri urratsan. Eta zen neska bat lotxatia horrela. Eta etorri zen, eta maixe, zelan, eta ni, tasista? Eta gelitziten horrela, nola, eta ez duzu galdetu zelan? Ni tasista naiz. Berazen Bizkaitara, eta gelitu zen kortatua, lotxatua, eta ratxero, eta gelitu da ja, anedota, hola.